Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, ekuazio logaritmikoak ikusiko ditugu. Adibide hau garatuko dugu. Ekuazio logaritmiko bat ebazteko, behar duguna da, gure helburua izango da, logaritmo bera lortzea bi aldeetan. Horretarako, kasu honetan lehenengo urratsa izango da, bi hau lortzea logaritmoarekin. Horretarako hemen daukagu, logaritmoren esanahia erabiliko dugu, eta gogoratu 10 ez da jarri, oinarrietan, baina hemen zenbaki berdina badauzkagu, hemen zenbaki berdinak izango dira. Orduan, kasu honetan, jarri behar dugula, da log 10 10 berbi. Hau izango da bere berretzailea. Orain, propietateari esker, lortuko dugu laburtzea logaritmo batera batuketa hau. Batuketa badaukagu, barruan A bider B kokatuko dugu. Kasu honetan, 100 bider x-ken bat. Helburura llegatu gara, eta orduan ja logaritmoak kendu alditugu. Eta geratzen da ekuazio simple bat. Garatuko dugu. Eta isa pi izango da. Hemen, ekuazio errodunetan bezala, egiaztatu behar dugu ea soluzioa baliozkoa den ala ez. Kasu honetan, bi ordezkatuko dugu izan, log bat 0 denez, eta bi ikusi dugun bezala, 10 berbi 100 dela, ondo dago. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik, eta gogoratu sare sozialetan eta webgorrian jarraitu jakindun.